Dígame que este Claudio, el alto defendido de Villero de Abozas, a kapela. Itzela. Ondala gitxi paseaku hortik aldamenetik, Durangotik, Landakoko erakustazokatik Euskal Liburu eta Disko Azoka, jakine da bai, Gerediaga elkartik antolatuten dabela urtero, baina asko bierra da, ez da bezagutuko Gerediaga elkartak beste hainbat eta hainbat gauza antolatzen da bezala urtien ziar. Folklore, campeonato de perros pastores, cultura, patrimonio. Gerediaga elkartea organiza infinidad de eventos aparte de la Azoka de Durango. Desde su creación en los años 60, se ha convertido en un referente del patrimonio tanto en Abadiño, en Durangaldea, así como en toda la geografía vasca. Gerediaga elkarteak bai jasoko dago aurten, 2011ko Abadiño saria egindako ibilbide guztiagatik. Zer hobe, elkartearen ibilbidea refreskatzea baino. Eta 1975 sortua, Gerediaga elkartea euskararen eta euskal kulturaren erreferente garrantzitsuenetariko bat da. Durangaldeko ondare artistiko, historiko eta dokumentalaren berreskurapenean, folklorearen indartzearen alde eta ikerketan egindagoan lana goraipatzekoa da. Gainera, frankismo garaian, beren egintzak debekatuta zituzten alfabetizazio, dantza eta antzerki taldeak babestu zituen. Asko gogoan ez daukien arren, 60. hamarkadan San Blaseko azokaren berritzea ahalbidetu edan Astolan egoitza daukan elkarte honek. Baina dudarik, Gerediaga elkarteak egin dituen ekintzen artean, gure herriko kulturaren historian eragin handiena izan dabena, Durangoko liburu eta diska azoka da. Aurten 46. edizioan ospatu daben euskal literatura eta musikaren erreferente nagusia.